Etorkinak ez garenoko hartzen algara etorkin batek ze bide egin behar duen? Ni neu ere ez nintzen konsiente nire familiak bere etxea, bere lurra utzi behar izan zuenik egun konkretu batean, goiz konkretu batean, arratsalde batean, betirako atea itxi eta maite zuten guztia utzi behar izan zutenik ez da. Eta importantea da kontatzea, eta importantea da Euskal Herriaren historiaren zati garrantzitsu, oso garrantzitsu hori, kontatua ustea, eta guk kontatzea ere bai, ez da. Horregaitik uste dut olako lanak ezinbestekoa direla, gure historiaren errelatoa direlako, eta errelatoan sartu behar ditugu Euskal Herritar hauek. 1,5 milioi baino gehiago etorri ziren, ditadura garaian 1,5 milioi baino gehiago, ez da edozein gauza, gurea bezalako herri txiki batean, haien ondorengo milaka eta milaka euskaldunak gera, euskal hiztunak, euskal herritarrak gera danok, eta gure historia hori kontatu beharra dago, eta prestigiatu beharra dago, etorkinak egiten duna ere bai. Ze normalean etorkinak erlazionatuta daude notizi negatiboekin, beti notizi negatiboekin, da horti datoz estigmatizazioak, estereotipoak, aurreiritziak eta bar. Guk esaten badegu, guk arraia jandegula, hamarkada luzetan Andaluziarri jatorriko arrantzalei esker, edo Galiziar jatorrikoei esker, edo orain sagardoa edaten degula, Nikaraguense langileak dabiltzalako sagarra biltzen Astigarrako sagaztitan, edo Gipuzkoako sagaztitan, edo Arabako Errioxako ardoa edan dezakegula, Afrikar Subsahariarran langile kuadriak ari direlako lanean, matxa biltzen, bakaro, ari gera lan bat egiten, nun sakonetik ari geran lantzen etorkinaren beste relato bat, ez da? Horregatik importantea da hori esatea. Eta zuk esan duzuna, iraganari begirako dokumental bat izan daiteke, baina gaur egunera begira ere erabat jarrita dago. Erabat, eta gero euskal identitatearen relato berri bat ere egin behar delako, ez da? Ze hori ere euskal identitatea da. Eta haien ondorengoak euskal identitatea gara, ez da? Identitatea da gai bat apasionantea, oso komplikatua, oso konfliktiboa, mundu osoan, hemen ere bai, zer esanik ez, badakigu denok, ez da? Eta aldi berean identitatea da, etengabe mugimenduan dagoen zerbait, beti bizirik dagoena, orduan hori da ni gehien mugitzen dagoen gai, ez da nik egiten dituan lan gehienetan, eta nola jarraitu gu izaten, gertatzen dena eta datorrena inkorporatuz, eta gu izateari utzi gabe. Nola eraiki gu berri bat, ez da? Baina, klaro, ez gaude posiziorik indartsuenean, hortarako ere, ze gu ere gure lurrean ez gaude posizio indartsuenean, orduan arazoak sortzen dira. Eta, bueno, ni saiatzen naiz, nire migrante jatorriko kontzientzia hortatik, errelato hori sortzen.